sarrera gutxi geratzen direla, zeu joango zarela hori alderditik jakinarazi dute, ze aldartetan joango zara partida hortara? Bueno, juteko asmo daukat, gustora gainera aldarrikapena, Euskal Selekzioan aldarrikapena itxeko alde batetik, baina zer esanik barik, tipat, egun berezi honetan, Palestinako herrixai alkartasunea adierazteko. Eta Eusko Gaztediko gazte pilo bategaz batera, naiz eta ni hain gazti izenez, eurekin ospatuko dut jai giruen partidu edarrau. Palestinarekiko elkartasunari dagokionez aurretik martxak deituta daude. Zer iruditzen zaizkizu parte hartzeko asmori bai horietan? Nik parte hartuko dutena da bertan partiduen, ze ustot aldarrikapenik nagusixena bertan partiduen emongo dugule, ez da. Baina bai eskatuko neukena da, dana dalako aldarrikapena itzen dana, bakien izen da isela, eta batez be, naiz eta urtero Euskal selekzio izeteko aldarrikapena itzen dugun arren, batez be aurten nahi neukena da gailendu da isela Palestinaren aldeko alkartasun hori. Eta barriro dinot, bakien izen da isela. Azken ordu hauetan, Israelgo genozidioarekin lotura daukan gai bati lotuta, Euskal enpresari bat, Bizkaiko enpresari bat auzitegi nazionalean ikusi dugu, Jose Antonio Jainaga, deklaratu behar izan du bertan, ziden horrek Israelgo arma enpresa bati saldutako altzairuagatik. Eman dituen azalpenak, ontzat ematen dituzu? Atzo entzuti eukineban, oso laburki, justo gaur egunen azaldu ziren azalpenak, eta usteot, epailik esango dago azkenien, auzitegi nazionalak esango dago azkenien, benetan be, hor ez dauela ezelango salatzekorik, ez da? Baina berak argi azaldu eban, lehenengo eta hain, genozidio hau baino askoz aurretik ziden horrek galtzairue saltzen ebala, eta gainera galtzairu normal bat dala armagintzara zuzenduteko galtzairu ez talarik, ezta? Hori da bere adierazpenetan esan ebana, nik ez dauket motiborik hori ez sinisteko. Eta horri gehitxu ez baitxe bezango neukena da, Israelgo produktu asko eta asko kontsumitzen dugu zela guk geuk herritxarrok, ezta? Orduan, atzamarra bati zuzenien behitzen egoti, beregunien kafi behitzen egon ginen modure, edo ziden horri behitzen egon gau esan modure momentu honetan, ustot pixkat kontu zibiltzeko kontua dela. Kontua da kasu honetan ikerketa judizial bat dela abiatu dena. Jainagak eskuartze zuzena du talgoren zati bat erosteko Euskal Partzuergo horretan. Iruditzen zaizu prozesu judiziala honek nolabait zipristintzen duela, iluntzen duela parte hartze hori, eta birplantu beharko litzatekela elkarlan hori baldin eta auzitegi nazionalak erabakiko balu Jainaga epaitzea? Epaitzen da bilizta, momentu honetan, adierazpen instrukzio fasean. Nola baitz, ja, esan daigun, giza epaiketa bat zabaldu dela, ez da, foko guztisek, eta komunikabide ikustie besterik ez da, ez da. Nik usteot bai badauela beti gerra hori eta genozidio horren kontrara juteko aztertu biherra dauela ze motatako hartu emonak dauezan eta ze motatako kontratuek dauezan enpresa guztixen aldetik, ez da. Eta kasu aztertu biko litzateke. Eta eurek enpresape hartu emon komerzial horretan aztertu biko dabe zertara bideratute dauezan eurek ekoizte itxuezan produktuek. Aurrekontuak negoziatzeko aldian daude erakundeak, Bizkaiko aldundiak gehiengo osoa du, ez du berez datorren urteko diru kontuak onartzeko beste inoren babesik behar, baina iaz EH Bilduk babestu zituen diru kontu horiek, eta atzo ere berriz eskaintza egin du Iker Casanova, Batzar Nagusietako bozeramaleak negoziazio horretarako. Ikusten duzu, aurten akordiorako oinarririk egon daitekela? Zeuk esan duzu modure Iker Casanova atzo bertan agerraldi bate iban esaten zelan 2025erako bidi egon bada, 2026erako egon leikela. Nik hemen dinodan bakarra da, Bizkaixen eta Bizkaiko herritxarri gainera zuzendu nahi neuke
esaten zelan aurrekontuek Bizkaixen bermatute dauezela, bai Eusko Alderdi Jeltzali eta bai Alderdi Sozialistian aldetik, eta hortik aurrera ikusiko da beste alderdi politikoek, oin zabaltzen da epie, ze materainoko disposizioie edo negoziatzeko edo akorditxutara iristeko aukerie edo borondatie dauken, ezta? Ikusiko dugu. EH Bildu ikusten duzu jarrera horretan, berez EH Bildu planteamentu egin zuen erakunde guztietan akordio bateratu bat lortzeko, horri ezezkoa eman zenioten, orain Bizkaikorako kasu honetan egin du planteamentua eta erakundez erakunde egingo dira negoziazioak, ikusten duzu jarrera horretan? Bueno, lehen eta behin esan biotena da, eskaintza bateratu horretan, aurrekontu modu bateratu batetan negoziatiek ez daukela esankarik ez bururik. Planteamentu horrek ez dauk esankarik ez bururik, azken baten erakunde bakoitzak bere esparru kompetentziala dauke eta aurrekontu horrek esparru horretara egokitzute dauesan aurrekontuek di, ezta, errealidadiek eta kompetentzizak erakunde bakoitzien batzuk dielako, ez? Orduan, orokorrien planteamendu bat eitxiek ez dauke inolako zentzurik. Hortik aurrera barriro dinotzut, Iñaki, ikusikeua zer emoten daben negoziak eta horrek. Azken ordu hauetan Arnaldo Otegik Eusko Alderdi Jeltzaleari egotzi dizue, Alderdi Populararekin badituzuela alde batetik aurrez aurrekoak, baina gero aldi berean eguneroko gobernantzan tartean aurrekontuen negoziazioetan atea zabaltzen diezuela, ezta? Eta Durangoko kasuan nabarmendu du bertako PPko zinegotziak EH Bildu legez kanporatzea eskatu duelako. Sortzen dizue PPrekiko gobernantzarako lotura honek deserosotasunik? Durangon PPek Ibana izen zan EAJ-PSren gobernuai botu emon, ezelango negoziaketarik egon barik. Hori da, lehen eta baina argitxu bidotena, naiz eta Arnaldo Otegik nolabait erakutzi nahi negoziaketa baten fruitu izen zela, eta Gipuzkuko aldundixaz be bardin esan geinke, ezta. Hortik aurrera, Eusko Alderdi Jeltzali eusto dela alderdi bakarra Vox izen ezik beste alderdi guztixekin negoziaketarako atiek zabalik daukezena eta gaitxasune daukena gainera akorduetara iristeko. Eta usteot bide horretatik jarraitzu bidegula. Urtea amaitzerako onartu beharko dira aurrekontuak erakundeetan, eta urtea amaitzerako baita ere jarrita dago epea, Gernikako estatutua betetzeko, Pradalesek Espainiako gobernuaren konpromiso hori hor dauka, eta azken ordu hauetan somatu dugu, Sánchezi presio eginez, esan ez konfiantza galtzeko arriskua dagoela, eta betetzen ez baldin bada, eperik ez dela luzatuko. Uste duzu Sánchezen betegabeko beste konpromiso bat izan daitekeela hau? Horretxek eskatzen gaitu, ezta. Adierazpen ugari diardugu zeitzen, alderdiko erantzukizune daukon pertsona desbardin askok, lehendakari xangandik azitxe gainera, erakundeko nagusi izen da, Eusko Jaurlaritzako lehendakaritxe izen da, bedorren gandik hasi eta alderdi txipe bai esaten diardugune da, azkenengo momentura arte, akordio hori, idatzitxe dauen akordio hori betearazteko alegin danak ingo duguzela. Ze gertatzen da? Epiek amaitzen dabizela, konpromisu esan 2025 amaiera orduko Gernikako estatutue beteta gongo zala, eta ikusten gabizena, da jakin badakit gainera, negoziaketetan Eusko Jaurlaritza alegin guztixe egiten dabilela, baina bai traba politiko zein administratibo batzuk oso errez gainditzekuek dienak jartzen diarduela Espainiko gobernutik, ezta. Horregaitxik datoz atzo lehendakaritzek emondako hitzek kezkatute gauz, ze, gaur da azaroak 13, egunek aurrera doiez, urtie amaitzeko ez da larri falta, eta estatutue ondinik ez da bete, eta ikusten gabizena da negoziaketa horretan, oztopo oso gaindigarrisek dienak jartzen diarduela. Horrek kezkatzen gaitu. Eta norrari da oztopo horiek jartzen? Ministeritzetatik, bai hasi funtzionarixuetatik, eta lehen esan duten modure, traba politiko epe jartzen dira, ezta? Hor, kompetentzia desberdinei buruz berbaitzen gabizanien, ministeritza desberdinak dira. Negoziaketan parte hartzen da benak, baina erantzule nagusixena, bera presidentia da. Guk eskatzen dutzegune da, Pedro Sánchez presidentiai, adostasun bat, akordio bat dauela, berba bat dauela, berba hori ez bakarrik agozkue baizik eta idatzitxe dauela, PSOE, Partido Socialista Obrero Español, eta Eusko Alderdi Jeltzalian artien, eta hori bete inbidala.
Hoixe gabiz eskatzen bakarrik. Eta Euskadiko Alderdi Sozialista honetan leialari da jokatzen, ikusi dugulako esate baterako Pasaiako portuari dagokionez eta interes orokorreko izendapena altxatzeko Jaurlaritzak egindako proposamenari dagokionez Alderdi Sozialistak zer esan duen. Bueno, nik hor esango nukena da, ez gau ez zela BAPB ados, Pasaiako portu edala eta ez dela, ze bat gure eskumena da, Gernikako estatutuen argi agertzen dira aireportuek eta portuek, eta Pasaiako portuek daukezan ezaugarri eta bere zitxasune gaitxik bertora eskuartzeko gaitxasune eukiko geunke. Eta gainera ziur gauz, ze momentu honetan 28 portutik, estatu mailan 28 portutik, Pasaiako portue 24. portulez konsideratute dau. Oso argi daukaune da, gure eskuetan, bertoko erakundien eskuetan, Pasaiako portuek gorakada nabarmen bat joko leukela eta hoberuntzi izango litzakela gainera. Dena den Alderdi Sozialista dioena da, eta batez ere hori Gipuzkoako EAJ-ari leporatzen dio, Bilboko portuaren mesedetan izango litzatekela hori, eta neurri batean Bizkaiko interesen aurrean makurtzea litzatekela hori. Eta ni gainera, ondo dakizuen modure Bizkaiko alderdiko presidentienaz, baina ez neukena inoz behingo da Pasaiako portu eta Bilboko portue olako leia baten sartu. Nik uste dut oso bateragarritxek diela bisek, urte pilo baten alan erakutsi dabe, eta nahi dugune da alderdilez Pasaiako portuek berai dagokizon interra hartzie eta bedorren lekue hartzie, eta 24. postue ez da bere lekue. Azken orduotan jakin dugu bestalde, Arartekoak ofizioz ireki duela ikerketa bat ertzaintzak delitu gilen eta atxilotuen jatorriari buruzko informazioa zabaltzeko aldatutako kriterioari buruz, orain arte jaso diren errekomendazioetan, gomendioetan Arartekoak esan izan du, ez dela komeni jatorri hori jakinaraztea, estigma sortu dezakelako. Arrisku hori ikusten duzuzuk erabaki honen atzean? Bueno, baina horrek nahi duena esan da, ja aurre iritzi bat dauela, ez da, ze gardentasune bultzatzen diardu momentu honetan segurtasun sailburutzak, ez da, edo departamentuek, igul sorpresa asko erun geinkez, benetan delituek gauzatze itxu esan jatorrixen gainean. Orduan, nik uste dut hemen aldarrikatu bidugun gauzari garrantzitsuena dela gardentasuna. Eta uste dut hor egokixe dela Jaurlaritzak hartu dauen urratz hori, edo erabaki hori. Orain arte, orain dela 10 urte Arartekoa bera izan zen, gomendioa egin ziona Jaurlaritzari, eta orduan hartu zen erabakia informazio hori ez ematekoa. Eta Arartekoaren gomendio hortan, Europako Kontseiluaren hainbat irizpide hartzen ziren kontuan. Zergatik iruditzen zaizu komeni dela orain irizpide hori aldatzea? Bueno, nik uste dut tabu askoa apurtzeko modu bat izen leikela, ez da? Informazio emoterako orduen, ze ez dut nahi justo kolektibo konkretu batzuk aipatzera jun, baina informazio hori emon da, lehen esan duten modure, gardentasunez abiz zabaltzen. Eta seguru no gainera justuek ez dien epaiketa gehitzen diardugule gizartelez, estigmatizetan benetan delituek ez dakitzelako kolektibuen kontu bat bakarrik balitzelez, ezta? Orduan, azaleratzen den momentuen, argazki hori aurrien daukeun momentuen, ni seguru nau ezin izango dugule salatu ez dakitzelako kolektibu edo ez dakitzelako, baizik eta argazki asko zabalau bat eukiko dugu, eta konturetuko garina da, uste dut, behintzat, datu galan badinue behintzat, daukeun arazue oso zabala dela delituei dagokizonez. Eta eskuartzeko eta erabagisek hartzeko orduen delitu horrek geroz eta murritzago egiten da izan, arazo horri aurre itxeko, igul
ikuspegi zabalau batetik landuko dugu, ezta? Holan jorratu bigunke bintzat. Berehala bueltatuko gara segurtasunaren gaira, baina arartekoari buruz ari garenez, EAJak eta PSek proposatu dute Mikel Manzizidor izatea urrengo arartekoa, Manun Lezertua ordezkatuko duena, Manun Lezertua kargua utzi du, orain funtziotan dagoen arartekoa, eta zer esana eman du Mikel Manzizidor euskal hiztuna ez izateak. Iruditzen zaizu, euskal hiztun ez den ararteko batek defenda ditzakela herritar guztien eskubideak? Bitxu, esango zut, ointxe dela, ez dakit noza azaleratu zan publikoki Mikel Manzizidor izango dela arartekue, eta beraz oriontzeko, edo adostasun euela bintzet alderdixen artien, eta beraz oriontzeko Mikel aspaldidanik ezagutzen dut, tratularregi ez dut euki bedorregaz, baina ontxe dela, ez da, pare bat azte izen zan, jakin jarazi zala, zoriontzeko deitxun ontzen, eta alkargaz berbain gendun dana euskera utzien izen zan. Argideu euskaldun barrixe dela, baina berak euskerarekiko dauken konpromisue irmue da, eta alegin itzela itzen diardu euskeraz beste modu batera eta hobeto berbain alizeteko, ezta? Nik uste dut euskaldun barrixei be aukera bat emon biharra daukeule, ezta? Eta Mikel Manzizidor badakitz, jakin badakitz, ontxe esan dutzu dana gaitxik, alegin hori eitzen diardule, eta gure babes oso eukiko dau, amendik denporak itxi barru, euskera jarixo hobi euki deixen. Fiskaltzaren memoria atzo aurkeztu zen legebiltzarrean segurtasunaren gaiare bueltatuta. 2023an baino delitu gehiago iatze zen izan, baina badago segurtasunaren inguruko kezka bat herritarren artean zabalduta. Zerk azaltzen du hori zure ustez? Ezin ikizu zan, ez da, egixe da, datuek bida moduen aztertu ezkero, zeuk ondo esan duzun modure, datuek ez diarduela goruntze egiten, ez da. Baina, gentiek daukenien percepzio bat, eta ikusitxunien benetan be kasuek dauezela, eta noberan inguruen dauezela, esate baterako mugikorrak lapurtzeko orduen argi ikusten da zelan dauezan geroz eta kasu geisha edo ezagutzen die behintzat mugikor lapurketa asko dauela edo kutxilo bategaz mehatxatzen zaitxuela zeure poltzi edo karteri edo mugikorra moteko, hori asko zabaltzen da, eta gaur egunean mugikorran bitxartez dano gauz oso lotute eta barrixek bapatien zabaltzen di, ezta? Eta ez barrixe bakarrik, argazkisepe bai, eta dano gara askoz konstienti hau, arazo hori hor dauela, ezta? Eta gizartiek argi esaten dauena da, hor arazo bat dauela, konstiente gara, ikusitzen dugu gure mugikorren bitxartez egunero, hori etenen bidala, eta hor zer esanik ez guk arazo hori ikusteu, eta gure erantzunkizune da bai alderdi politiko lez, eta zelan ez erakundietan gobernetan gau esan einean arazo horri konponbide bat emoteko. Eta zeintzuk dira, har daitezkeen neurriak? Hor, dau, ez dakit euskeraz zelan esaten dan, baina reinzidentzia edo barriro emoten dien kasu horrek, sarri emoten dien kasuek pertsona bakar batek sarritzen delituek eitxun artien, lortu bidogune da isune edo zigorra askoz bizkorra nabari da izela. Horretarako oso garrantzitsue da epaiketa azkarrak egotie, oso garrantzitsue da, eurek epaile esaten da epaiketa azkarren premini daukola, horretarako azpiegitura garrantzitsu bat bida, epaile geixeu bidea, hori eskatzen gabiz aspaldidanik, eta zelan ez, araudi batek lagundu bidozku reinzidentzi hori eteteko, ezta? Ezin da bena izen da pertsona batek delitue behin eta barriro ein eta kalien egotie, edo behin ein eta handik ordu gitxire kanpun egotie. Eurek ertzainak edo bai polizia municipalape kezkia aderazten dozku, ezta? Atxilotu dugu, hau indauelako eta bisagonien kalien dau barriro. Eta barriro itzen dau, eta hurrengo gunean barriro. Horrek ezin dugu izan holan. Lortu bidana da, araudi bat eta
azpiegitura bat egotie horri aldanik eta bizkorren erantzun emoteko. Udal eta foru hauteskundeak 2027an izango dira, eta ziurrenik segurtasunarena izango da kanpaina horretan hizpide nagusi horietako bat. Berriki, Donostiako udalean errelebo bat izan da, Eneko Goiak utzi du alkatetza eta Jon Insaustik hartu du erreleboa. Bilbon gerta litekenaz ere horrek sortu du galderarik. Goia bezala, Juan Maria Aburto 2015 geroztik da alkate, 3. legealdia gaur. 4. baterako ikusten duzu? Bueno, hemen fokue jartzen da beti Bilbon, ez da, Donostin emondan urratz hori, azken baten Eneko Goiaren erabaki pertsonal bat izen da, eta usteot gainera, eskualdaketa oso garrantzitsu bat emondala Donostin, eta ondo emondako gainera, Jon Insausti ikusten da indartzu, gogotzu, eta Donostiren alde biharra itxeko ilusinoz etorri dela. Horrek ez dugu esan nahi beste hiri eta herrixetan aldaketak emon bihar dienik, edo bai, baina nik kasu honetan, niri dagokidan postu honetan dauket erantzunkizune datorren 2027ko udal eta foru hauteskundietan 113 herriri erantzun bat emotie eta alderdikide eta alderdizalien bitxartez, aldanik eta hautagaixen zerrendarik egokixenak gure ustez behintzet egokixenak osotzen juti, ezta? Bilbo euren artien. Baina beti dinodan modure, ondinoik urte terdi baino gehiago falta da, Bilboren kasuen gobernetan gauz alderdi sozialistiaz batera, eta gure erantzunkizune da Bilbok daukezan erronkei eta arazoei aurre eta erantzun bat moti. Eta horretan gauz Iñaki zentraute. Urte terdi falta da. Morbu esortzen dauela gai honek. Morba baino jakin mina gehiago. Urte terdi falta da, baina normalean hautagaiak dezente lehenago jakin mina baina jakinarazten dira, eta Aburtoren kasuan Bilbo den hiriburua delako horrek sortzen du arreta berezia 3 legealdia da egin dituelako. 4. baterako ikusten duzu? Ikusik hau. Ez nau ni oino horretan eta momentukue. Gernikan ze estrategia jarraituko duzu, Aurrekoan Jose Mari Gorroño egin zenuten alkate 2 hilabetetan erreleboa emango zuen konpromisoarekin, 2 urte baino gehiago igaro dira eta ez du erreleborik eman. Asumitatu duzu legealdia agortuko duela? Argi degona da guk geure berbi emon gendule, herritxarri beregunien argi izan geuntzen Gernikeko alkatega izana Jose Mari Gorroñok ezin ebala jarraitzu, emon geuntzen akordixo baten bitxartez boto hori, bere konpromesuaz beste pertsona bat, bere taldeko beste pertsona bat jarriko ebala, eta esan bete berba hori, eta nik uste dut Euskaldunontzako berbian betetie oso garrantzitsu edala, beti izen da, eta alan izeten jarraitzu bileuke. Behin hori esan eta gero, eta ikusi xan gainera, Gorroñok aurrera jarraitzeko asmo daukela alkatelez, kezkatzen gaitxune da Gernikeko herrixe, eta herrixe dino danean herritxarrak. Eta Gernikek erronka garrantzitzuek daukez, etorkizunera begire, bai plaza merkauen, bai kirolde gixek premia itzela daukez, bai segurtasun mailan bebai, eta zer esanik ez, eskualdien oso orotasunien eta Gerniken bertan enplegu eta industria die kezka oso garrantzitsu bat, eta Eusko Alderdi Jeltzalie, bai Bizkaiko Eusko Alderdi Jeltzalie, bai Euskadiko Eusko Alderdi Jeltzalie, eta zer esanik ez Gernikeko Eusko Alderdi Jeltzalie, Gernikeko herritxarren interesen alde lanien egongo da, eta albidetu bageinkez herritxarrentzako onak dien proiektuek Eusko Alderdi Jeltzalie horre egongo da. Baina legealdi hontan edo legealdiari geratzen zaion zatian, baztertzen duzu da zentsura mozio bat aurkezterik edo alakorik berakusten badu. Ez gauz klabe horretan, Iñaki, ez gauz horretan. Urdaibaiko entzuketa prozesua azken txampan sartuta dago, eta hain zuzen eskualde hortan zer esan asko eman du Guggenheim Urdaibai proiektuak. Patronatuak hartu beharko du azken erabakia, baina azkenotan bideragarritasunaren inguruan zalantza asko plazaratu dituzte erakundeek. Zure uste zer gertatuko da? Bueno, zeu ondo dinoz modure eta ez dago kitz niri azken hitz horretan, ze berak patronatuek, Guggenheimeko patronatuek erabaiko dau azkenien zerrein bidan proiektu horregaz, baina irakurketa realista bat behin biko dau, ezta? Eta hor dau, argite garbi entzuketa prozesue oso garrantzitzu edanla bertako herritxarrak zer esaten daben eta proiektu horrekiko ze iritzi dauken,
Proiektu hau argi uki behune da, datorrela, lehen esan dutena, bai Gernikentzako eta bai eskualdiantzako, ehun ekonomikue indartzera. Argi uki daigun, eta bere egunien gainera aurre ikusi izan proiektu on bat izen leikixela hildo horretan. Hori esan da gero, ikusin biko da, aztertun biko da oso sakon, eta ez gauz denpora askora begire gainera, ze traba administratibo on leik esan proiektu hori aurrera botateko, eta herritxarra pezer esaten daen, ikusik egoia benetan be, hori bideragarri dan edo ez, baina barriro dinot, patronatuek bera gartu biko dugu erabakia. Baina espero duzu urtea amaitu aurretik esate bateko erabakia? Niri guztoko letxikide bai. Inigo Ansola, EAJaren Bizkaiburu Batzarreko presidentea, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Eskerrik asko zeboi, da hurrengo arte. 9 jo berri dira.